Bueno, kasu honetan, seigarren bidalketaren laburpena egingo dugu, eta laua, lau B eta lau C atasa laburpena. Laua, lauan ikasleak zure espezialitaterako landu beharko duten gai baten azalpena eman. Bueno, gure kasuan, Miguel Altuna lanbide heziketako hemen aurre ebaluazio bat egin behar da. Eta, bueno, horrela egin dugu. Miguel Altuna lanbide heziketako ikastetxean, klaseak erabat digitalizatuta daude. Beraz, ikasgelan proposatzen diren erronka proiektu eta lan ezberdinei aurre egin ahal izateko, ezinbestekoa da ikasleak eskura jartzen zaizkion tresna digital eta programa informatiko ezberdinak menperatzea. Horregatik, zikloaren lehen urtean zehar, komunikazio modulu honetan, proposatutako baliabide digitalak erabiltzen ikasiko dugu. Eta, bueno, aurre ebaluazio bat egiteko, ia horrek ezagutza digital, ikasle dauzkaten ezagutza digitala, ia nolakoak diren ikusteko, erabili dugu Google Forms. Aplikazio bat da Google plataformakoa, eta guk asko erabiltzen duguna. Kasu honetan, plantatutako Google Forms egin dugu biso bat ikusteko zen maila daukaten ikasleak, eta zer menparatzen duten edo ez. Horako galderak, informazio bilatzaileak, bilaketa motor gisa ere ezagutzen direnak. Hautatzen eta analizatzen jakingo zenuke, bai edo ez. Erantzuna bai izan bada, zeintzuk ezagutzen dituzu, eta hor jarri behar dira ze bilatzaile ezagutzen dituzten. Gero, bigarrena, gako hitzak erabiltzen dituzu informazioa errazago bilatzeko, bai edo ez. Hirugarrena, dakizu informazioa nahi duzun formatua berreskuratzen, JPG, PDF, DOC, MP3, bai edo ez. Eta horrela, atzanin dira 10 pregunta, eta pregunta batzuk hor jarri behar dute, adibidez, 9. Galdera. Antivirus edo software gaiztoaren detektagailuren bat instalatuta duzu zure gailuetan, bai edo ez. Bai bada, erantzuna bai izan bada, idatzi zein daukazun instalatuta. Gero, joaten bagara lau B atasara, hemen eskatzen zen, ikasleen ezagutza mailaren evoluzioa neurtzeko diseinatu duzun tresna digitalen bidezko ebaluazio formatibo bat azaldu. Kasu honetan, atas honetan, rubrikan bitartez ikasleen ezagutza mailaren evoluzioa neurtuko dugu, gero Classroomera erabiliko du tresna digital bezala ebaluazio formatiboa burutzeko ikasleekin, eranskinak zertatuz, era berean lanen notak jartzeko ere ibiltzen dugu, eta, teknika zeharkako gaitasunak ere ebaluatzen ditugu, eta azkenik, ikasleen autoebaluazio eta koebaluazioa egiteko erabiltzen dugu Google Forms. Honek puntu biak, ez dira eskatzen oraingoan, baina, aipatzen ditut, erabiltzen ditugulako. Gero hemen, bideo bat txertatu dut, hau dana esplikatzen ebidentziekin. Gero, zer atasari buruz, kasu honetan, feedbacka eman borzaio ikaslei, hizkuntza prozesuan zehar, tresna digitalak erabiliz, ikasleen evoluzioaren inguruko feedbacka emateko proposamena diseinatu eta evidentziatu. Hemen ere hau dena bideo bat egin dugu, lehen esplikatzen, eta kasu honetan, feedbackaren audioen bidez, edo bideoen bidez egin dezakegu, baina guk Miguel Altunan, aurpegi egiten dugu, eta hemen aurretik, Gmaila erabili dugu, gero gore partekatzeko informazioa irakasleen artean, eta aurretik, hemen esaten dut, erabiltzen dugu aurpegi, horrela komunikazioa bidirekzionala sustatzen dugulako.
Kasu honetan, talde bakoitzarekin garatu baino arinago lana, txosten, aurkezpena, infografia, bideoa eta entregatu behar daben jarduera guztiak, zuzen dute lehen feedbacka, ebaluazio formatiboa, Klarrunetik ematen dugu. Dago dena.